Sozialismoaz hitz egiteko historian atzera egin behar dugu, industrializazioaren garaietara Industrializazioaren ondorioz, sistema kapitalistetan sekulako aldaketak izan ziren. Aurrerapen teknologikoi esker ekoizturiko ekakoppurua erruz hasi zen. lan baldintzak ezin okerragoak ziren. Aurrak edozein lanetarako hartzen ziren. Amasei eta emezortzi orduko lan egunak egiten ziren. Laneko baldintzek bizitza bera ere arriskoan jartzen zuten ziklo ekonomikoek aberastasun garaien atzetik depresio garaiak ekartzen zituzten, eta depresio garaietan ekoizpena murriztu egiten zen eta langabezia unditu. Egoera berriaren aurka, amaika haotx altxatu ziren. Sozialista utopikoek ekoizteko bitartekoen jabegoa soziala behar zuela izan aldarrikatzen zuten. Hala ere, sozialismoaren gaineko teoria koerentea eraikitzen lehena Karl Marx izan zen. Bere kapitala obra handian adierazi zituen bere ideiak. Marxek kapitalismoaren oinarrizko printzipioari egin zion eraso. Produkzio bitartekoen jabego pribatuari alegia. Sozialismoaren aukera egin duten lurraldeetako ekonomia motari sistema sozialista deitu izan diogu. Baina kontuan hartu behar da sozialismoa doktrina bat dela, ideologia bat. Beraz, nekez aplikadakioke, ikuspegi teknikotik bederen, ekonomia sistemaren kontzeptua. Dena dela, jakin badakigu, doktrina sozialistaren xedea, aberastasuna ugaltzea lortzea dela, pobretasunarekin bukatzeko. Hori lortzeko, ekoizpen ondasunak, lurra, makineria eta lantegia, eta kontsumo ondasunak jabe pribatueik kendu eta gizarteari ematea proposatzen du. Sozialismoaren ahal egina, kapitalismoak eragindako injustizia ekonomiko eta sozialei aurre egitea eta sistema kapitalistak sortzen dituen krisi garaiak gainditzea da. Ekonomia sozialistaren xedea ekoizpen sistema egonkorra eta jabego pribaturik gabea lortzea da. Herritarren premiak berdintasunean asetuko dituena. Hori teorikoki plangintza ekonomiko osoaz lortzen da. Hala ere, bi aldagai garrantzitsu daude. Izan ere, jabego soziala zentralizatua edo zentralizatu gabea izan daiteke. plangintza zentralizatuetan, estatuak hartzen du bere gain ekonomiaren alorra. Estatuak plangintzas baliatuz, esaten du zer eta zenbat ekoiztu behar den, nola ekoiztu behar den eta nola banatu behar den ekoiztutakoa. Horrela, estatuak ekoizpenaren eta eskariaren arteko oreka alde batetik eta kontsumoaren eta inbertsioaren oreka bestetik ziurtatzen ditu. Lorpen ekonomiko guztiak aurreikusita eta erregulatuta daude plan gintzan. Ekoizleen eta banatzaileen zeregina esandakoa egitea da. Prezioak ez dira eskaria eta eskaintza kontuan hartuta erabakitzen, lehentasunen arabera baizik. Ekonomia sozialistan ez dago enpresarik ez kontsumitzailerik, ekonomia kapitalistan bezala. Plangintza ez zentralizatuan, ekoizpenelako ondasunen jabegoa estatuaren esku dago, baina estatuak jarduera ekonomikoaren zuzendaritza baino ez du bere gain hartzen. Enpresak estatuarenak dira, baina langileak aske dira enpresen administrazioa erabakitzeko inbertsioaren, zergen eta soldaten arautegiaren aginduak kontuan hartu ezkero. Prezioak ez daude kontrolaturik. Merkatuan ezartzen dira eta bakarrik arrazoi ekonomikoak direla eta esku hartzen du estatuak. Erabaki ekonomikoak enpresaren zuzendaritzak hartzen ditu. Kiebra gerta daitekeen gauza da. Kiebra aurre ikusi ezin zitekeen merkatuaren gorabera batek eragina bada, langileek kalte ordaina jasotzen dute lan berri aurkitu arte eta enpresa desegin egiten da. Kiebra kudeatze okerraren ondorioz gertatu bada, enpresaren zorrak langileek metatutako fonduekin ordaintzen dira.